Euskal Telebistaz ikusteko aukera izan zenuten eta zenolako komediak orduan jarraitu izateko behar bezala jokalari guztien mugimenduak eta batipaz jakiteko nortzegoen punta batean eta nortzen bestean. Alde horretatik behintzat, mesedetxo bat egin digute Larra. Bai, normala da hola jokatzea, ez? Etzen normalan aterazian bezala ateratzea, ez? Bai galtzak eta bai galtzerdia berdinak izatea, horrek askotan bai jokoa ikusten nahi danantzako eta bai epaia berarentzako eta bai jokalarientzako ez da hona izaten, ez? Da nik uste oso arraro egin zen orduan, biak ala jantzita ikusten. Hortxe ikusten dugu Julen Guerrero Atletikeko kapitaina. Ez dakit Pedro Mari Goikoetxea horre inguruan izango dugun. Ikusten dugu, aurrera Pedro Mari nolako giroa somatu duzu jokalarien inguruan, beroketa hori amaitu dutenean, barrura sartu direnean, nolako tentsioa, nolako keska, zer somatu duzu Pedro aurrera? Badirudi Pedro Mari Goikoetxea lankidea entzuteko arazoa ditugula. Egia zan hainbat froga egin dugu partidu atarian, baina orain interferentziaren bat ere badugu. Saiatuko dira gure lankideak hori zuzentzen, eta bien bitartean hortxe dituzue zaletuak ikusten, datu guztiak, eta datuak aipatu ditugunez, eta jokalariak oraindik ez direnez zelairatu, amaikakoak gogoraratuko ditugu, berriz ere, jakiteko, azken orduan iritsi zaretenok, zeintzuk diren nobedade nagusiak. Alde batetik, Athletic taldean, La Cruz eskuin lateralean arituko dela, eta Andoni Imaz zelai erdian. Eta beste gizonak, aldez aurretik pentsa zitezkeenak, Imanol Etxeberria atean, La Cruz, Alkorta, Carlos García eta Larrazabal defentsa lanetan, Imaz eta Alkiza zelai erdian atzetik eraikitzeko, erasoari begira zelai erdi horretan Joseba Etxeberria, Guerrero eta Ezkerro, eta goikaldean bere lan egiteko jakina Ismael Urzaiz. Hor duzue palkoa, eta hemen baita ere jakina Tibiliziko jokalarien zerrenda, entenatzaile ere hor atzean, eta ikusten duzu UEFako arduraduna jokalarien takoak aztertzen. Eta amaikakoa honako hau. Atzean arituko dena Guaramatze izango da, eta beste gizonak defentsatik hasita Makaratze, Gelatze, Gidaba eta Kobisuili, gizon honek joaneko partidua ez jokatu bi txartel hori ikusi zituelako Albaniaren aurka aurreko kanporaketan, hor duzu Luis Fernandez baita ere, eta zelai erdiko beste gizonak, Tibiliziko gizonak, Gutxua, Muzgiri, Signatze eta Txikitsuili, eta erasoan Azbetia eta Jomeriki. Txalo izugarriak bi taldeentzat, gaur elastiko dotoreak arri dute gainera Tibiliziko gizonek, eta zaletuen artean, ikusi duzue, Ibarretxe jauna, lehendakari ordea baita ere, azenolako giroa, hemen jende guztia dago festa ospatzeko, ea kiroltasunez jokatu eta gero festa hau borobildu egiten den Larra. Izan ere, kanpotik lehen komentatu dugu, erresago ikusten dira gauzak, eta gero zelaian, nagusitasun hori frogatzea ez da erresa, ez? Bai, kanpotik eta jendea batez ere zaletua partio ikusi eta gero guzten du dana erresa izaten dela. Gainera han Athletic eukitzen aukera partio irabaztiko ere, eta gol aukera asko ere, bai. Baina partio jokatu egin behar zaten dira. Eta gaina partio batetik bestera, diferentzia hundiak egoten dira. Ez dauka zer ikusi partio bate bestekin. Gaur garrantzitsuen adalen esan duguna da. Lasai egotea, konzentratuta, burua hotz, gauzak jakinda nola egin behar dian, eta bere momentuak hartu, ez? Eta hori, aukeraren aurrenetako aukera horietako bat zartzu alima da ondik eta hobeto, abiskatu ondik eta danak lasaitzeko. Orduzue Vitor Alkiza, eta momentu honetan bi kapitainak, alde batetik Leban Txikitsuili eta bestetik Julen Guerrero, epaile jaunarekin dira, gogora ezagun, epailea Hungariakoa dugula, Laszlo Partner jauna hain zuzen ere. Argazkien txanda, eta jadanik zelaian ditugu, protagonista guztia. Argazkilariekin egin beharrekoa egin dute, burutu dute, eta hor da Carlos García, gaur Athleticek atzekaldean, hori bai, joan zen partiduan duela 15 egun baino sendotasun gehiago erakutsi beharko du. Bai, hori zalantzarik gabe, han bestelako ahul azaltze balima dira, arazo hontek izango eta Athletic aurrera pasatzeko, ez? Egia da, zelai erditik anatze Athletic lan hona egin behar du, bakoitza behelekoan, da bat zere gogorreon behar du. Ez utzi behar aukerarik, ez goleko aukera bat egiteko, baizik eta are ingurura iristeko ere, ez? Da ningu estandet hori dala garrantzituna gaur Athleticen. Bueno, beste saio bat egingo dugu, partidu hasi aurretik Pedro Mari Goikoetxea lankidearekin, keinu bat egin, dirudienez orain entzuten du ongi, ea Pedro Mari, nola ikusi duzu hor dugun protagonista nagusia Luis Fernandez? Berarentzat partidu berezia da hau, aurreko astean izan da zezenak ikusten eta disfrutatzen, gaur zezena eta benetan gogorra, hemen izango du, aurrera Pedro Mari.
Bueno, badirudienez arazotxoren bat dugu, gure teknikoak saiatuko dira hori zuzentzen, eta bien bitartean, arreta osoa jarriko dugu partiduan, baloia jokoan jarriko duen taldea, Georgiakoa izango da, Tbilisiko Dinamo taldea. Baloi inguruan, Asbetia eta Jomeriki, bi gizon hauek oso zorroz jardun ziren aldetiken aurka, eta ikusiko dugu gaurko partidu honetan, nolako jarrera azaltzen duten. Gaur beste atletik bat izango dute aurrez aurre, gainera zaletuen laguntzaz, gaur egun handietako atletik azalduko da, seguru asko hemen San Mamezen. Eta partidu hazi aurretik, taldea animatzen bertako ikuslea. Kronometroa martxan, eta baloia mugituz eskuin aldetik makaratze, zelai erdian kontrola egina izango du hasiera honetan Dinamo taldeak. Kobiasili gizon honek gogoratu ezin izan zen aurreko partidua jokatu. Iez egin dio Etxeberriari, La Cruzek mostu, luze jokatu du Joseba Etxeberriarentzat, azkenik baloia Didabak mostu, hor da Julen Guerrero, okua lasaitzea erabaki du Atletikeko kapitainak, Andoni Imaz, Mari La Cruz, baloia atzera lasai Carlos Garziarentzat, ez dago presarik, Atletikek minutu asko ditu gauzak behar bezala zuzentzeko. Guerrero. Baina programa ez du entzutenik. Hor entzuten duzu Pedro Mari Goiketxea lankidea tarteka, konponduko dira arazoak, eta une batetik bestera komentatuko dizkigu, hor zelaian bertan diren azken nobedadeak. Bai, Pedro Mari, Carlos Garziak eskuin aldera, komentatzen dizun lehen, Luis Fernandez jauna nola ikusi duzu partidu hasiera honetan? Ez dakit ze galdera egin didazun ez da hemen ondo entzuterik, sekulako salaparta dagoelako. Berriro galdera hori. Fernandez iburuz, gizon hau beti xelebrea da, eta partidu honen atarian ere egin ditu adierazpen batzuk, dirua direla, eta negozioak direla, futbola dela, hor ikusten dugu jadan izutik, enola somatzen duzu entrenatzailea, Pedro Mari. Luis Fernandez urduri dago, beti partiduetan gertatzen den moduan, eta ostera Urtzilaga jauna oso lasai ikusi dugu. Aldagaletatik irten denean irri partzu, normalean entrenatzaileak egoten ez dire moduan, badirudi, berak partidu hau lasaiago hartu duela. Dena den, ikus dezagun, falta jaurtiketa honetan zer gertatzen den. Itor Alkizak erdiratu lehen zutonera, hortxe erremate bila joan da Ismael Urzaiz, eta azkenik Georgiarrek baloia aldendu egin dute. Zelai erdian hortxe da La Cruz, abantailaz eta seguru jodu Imanol Etxeberria atezainaren zat. Gauza bat behintzat somatu daiteke jadanik Larra, aldetik presa gehiagirik gabe irten dela zelaire. Bai, hori garrantzitsua da, ez? Lehen esan duguna da, partida pixka kontrolatu, baloiak ibili, konfiantza hartu taldea, jokalari guzti baloiaren inguruan, eta bere jokoan konfiantza ere, bai, torriko da golaukera eta golaukera hori aprobetxatu. Ez nik uste tola hartu behar dela. Ez dela desesperatu behar, nik uste zaletoak ikustu da limadu ezin duela ez dela iristen, urduri piniko dira, baina beha jakin behar dute zer egiten egin momentu guztietan. Gutxuak jodu luze aldetiken area ingurura, eta oso seguru jabetu da baloiaz, Imanol Etxeberria atezan. Ez dakizuek komentatu duzuen, nik ez dut izan orain arte gauzak behar da moduan entzuteko modurik eta, baina futbolzaleak hartuko ziren, Atletikek gaur ez dara mata oizko galtzak edo oizko prakak. Prakak zuri jokatzen ari da, eta normalean Atletiken prakak beltzak izaten dira, baina telebizioen kontu gaitik izango da. Beste taldearen elastikoa ere marra duna delako, naiz eta marrak ez izan Atletikena modukoak. Bai, Pedro Mari, komentatu dugu hasieran, mesede galanta egin digutela batipat Georgiarrek, gaur zenbakiak ondo ikusten direlako, ez duela 15 egun bezala, eta Atletikek ere gauzak erresteko, prakak aldatzea erabaki duela, eta orain uniformeak utzi eta zelaian dago norgehiagoka, hor dago leia, 3 minutu terdi partidu hasi den ezkeroztik, markagailua utxean, Urzaizek ikutu nahi, hor da Joseba Etxeberria baita ere, baloia ikutu duena Kobiasili izan da, La Cruz, Inaktzek ikutu, azkenik baloia Txiki Txuilirentzat, gizon horrek lanak eman zizkion Atletiki aurreko partiduan, oso ondorain Kobiasili, jokalari gazteak dira Georgiarrak, baina teknika honekoa. Hor da Alkiza, eta azkenik baloia aldendu duena Gutxua izan da. Beraiek ipini diraia, zelaian ja kokatu dira nola dauden, libero batekin nahi dira jokatzen, markak eta zuzenak, Joseba Etxeberriaren ezkerregaleko jokalaria, ezkerrokin beste bat, eta zentrala Urzaizekin, ez? Markak eta zuzenak egin dira egiten, libero bat dira jokatzen, zelai erdian ere Guerreroren inguruan markatzen ari da,
Gutxua da eta beraren ingurutik ez da mugitu egin. Kontraerasoan orain Georgiarrak, jaurtik eta egin duena Jomeriki izan da, kontutan izan horrek sartu zuela kanporaketa honetako lehen gola, oso ondo orain Julen Guerrero. Ezkerrok egalera Larrazabalentzat. Loiukoa korrikaldi bizian iritsi da eta azkenik alboko zakea Aldetiken alde. Ikusi eta entzun, hau giroa San Mamesen. Larrazabalek egin du alboko zakea, Urtzaiz. Remate bila Ezkerro, hortxe da Ezkerro. Baloi loratu bat hortxe area barruan. Guerrero. Azkenik aldentzea lortu dute eta txiki txuilik bidali du baloia beste puntara. Ez dira txantxetan ibiliko Georgiarrak, beraien burua larri ikusten dutenean, berehala argi ikusten da zein den erabakia baloiak kanpora. Bai, hala da, eta hori beharra daukate gainera. Baina garbi ikustia, jarri jokaldi area barruan, baloi goitia tozten baloia sartu dituztenak eta bietan arriskua. Lehengoa falta batetik, edo alboko sake batetik atera dute baloi hori, eta baloia denbora askoan area inguruan eta area barruan. Horre ikusten da beraiek ez dirala bate talde onak eta sendoak hor goitia tozten baloi eta area barruko jokaldi dute. Ezkerroren bila saiatu da Aldetik, gaurko honetan egun garrantzitsuak gizon honentzat, lehen aipatu dugu, Javier Clementek konbokatoria garrantzitsu horretan sartu duela, Aldetik aurten fitxatutako Santi Ezkerro, benetan arraroa, Guerrero konbokatoriaz kanpo utzi du Clementek eta Ezkerro nobedade bada, eta hori gero aipatuko dugu, atxeden aldian eguneko kirol albisteak ikusten ditugu. Alkiza, Guerreroren korputzera joan da baloia, gutxua, eta falta adierazi du Laszlo Wagner epaile jauna. Hor duzu berriz ikusita jokaldia. Guerrero eta bere aldamenean Walter Gutxua. La Cruz, Joseba Etxeberria. Ismael Urtzaizeki ikutu. Baziru dienez bai, erabili duela eta epailea ez da ohartu horretaz. Hor da Ismael Urtzaiz. Joateko asmotan, erdiratu bai, eta ikusi duzue. Haze nolako ustekabea Guaramatze atezainarentzat. Ongi jardun da hor Urtzaiz, ez da bera batipate zorrotz eta azkar ibiltzen den gizona, baina jokaldi honetan oso ederki aritu da, ez eta egala bere toki egokiena ez izan. Bai, ez da ohizko tokia, baina berak hori ere dominatzen du, jokalari trebea da, nahiz eta sendo handia izan da eman behar momentu askotan torka dela ez berak oso ondo menperatzen du jokaldi hori, falta jaurtiketak oso onak egiten ditu. Jokoz kanpoko posizioa adirazi du Marrazainak azken eraso honetan, itin bat kosta egin zaio Laszlo Wagner epaileari ohartzea, baina azkenik adirazi du lehen aldiz beraz jokoz kanpo Georgiarren eraso. Carlos García, Alkortarentzat, gogo bizi zau ere. Jakin, aurreko partidua jokatu ezinen izanetako. Hor da Ezkerro. Abantaila adirazi du epaileak, oso ongi Santi Ezkerro. Eta azkenik kornerra Aldetiken alde. Oso ona jokaldia. Bai, horrein behar duen min, baloiak egalean hartzen diren baloiak, alegin du erdiraketa bat bilatzen, da ez balima posibilidaderik, edo beste jokaldi bat egiteko posibilidad balima dago hori egin, ez? Horre buruko jokaldi hori egin eta berriro erabili behar dira, behaiek ez dira lako atzelari hona. Julen Guerrero erdiratu, lehen Zutoinaren bila, hortxe zen Urtzaiz, eta berriz ere kornerra. Beste bat, bigarrena, Aldetikek jarraian jaurtiko duen. Beti arriskoa sortzen da, hirugarren baloia argoian, eta berriro ere arriskoa eta golaukera. Errepikatuta ari gara ikusten, bien bitartean epailea, Wagner jauna joan da horre gauzak zuzentzera, eta beste korner bat hirugarrena, Aldetikek jaurti behar izango duena. Aipa dezagun, une honetan, Dinamo taldeko gizon bakarra dagoela zelai erdian, Jomeriki hain zuzen, beste guztiak atea zaintzen ditugu. Julen Guerrero. Luzexeago erdiratu orain eta ikusi duzue. Hortxe Carlos García sartu da, azkenik atzelari batek ikutu, beste korner bat. Berriro ere golaukera. Gola ateratzen diren baloi guztietan, lehenengo partioan ikusi genuen. Golaukera dirala gehienak eta hemen hori gertatzen ari da. Presionatuta gainera sentituko dute beraien burua Tbiliziko jokalari. Hor da Guerrero orain, eskuin aldetik. Ia barruan zen Jaun Andreo. Andoni Imazek buruz eginiko errematea
atzelari batek justu marra gainetik salbatu du atezaina gainditu eta gero. Erremate orain Carlos Garziak, Atletik erabat Tbilisi taldearen gainean area barruan dago. Bai, eta badaki gainera berak bai kornerrak eta bai albokosak eta bai inguruko falta horiek oso garrantzitsua dira. Lehenengo partioan ikusi zen, ia golaukera zirala guztia eta hemen hori gertatzen ari da. Baina arte dituzten korne guztien ondo ateratakoak, eta hemen Andoni Imazek errematea ere bai, eta marra azpian, marra gainean, hobeto esan da, hankak barruan, burua pixka bat aurrera botata, normaltzat hartu behar epaileak hor hartutako erabakia. Haze nolako larrialdia, oso handia, momentu honetan Tbilisik pasatakoa. Pedro Mario Goikotxea, nolako aurpegiz hartu dituzte minutu hauek Tbilisiko aurkian. Badirudi ikursira azarretu egin dela momentu batzuetan eta sekulako salaparta atera du, sekulako astrapalak jokalariei, baina beste gauza batago komentatzekoa, Aitor Larrazabalek kolpe handia hartu du buruz saltatzerakoan, eta odoletan dago, epaileak jokoak gelditu egin behar izan du, kanpora irten beharko du, horrela ezin du jarraitu. Eta sendagilentzat lana. Horrela ezin du jarraitu, badakizue, jokalari bat odoletan dagoenean, arautegiak ez duela hori onartzen, ea gauza handirik ez den, badirudi hor bekainean edo kolperen bat hartu duela Loiuko jokalaria. Odol desente izurtzen ari da. Hor ez da normala izan, laugarren epaile egiten dunak jarraitzen ustea, komen ikusten duen jokaldia. Buruz jo dute hor, hain zuzen George Kinakzek saltoan, ez dut uste intentzio txarrez izan denik, baina horre bekain inguruan golpe ederra eman dio Aitor Larrazabali. Hain kontu hondiak jokatu behar da, gutxia hokin, behaiek oso teknika honeko jokalaria dira, eta alegindu behar da, baloia ez galtzen, alegindu behar da. Baloia errez galdu dute, atezainarekin gehiago jokatu behar da, gaina behai posibilia ematen dira atezaina horrek, ez? Nolatxi berriak ematen di posibilia guztiak hor inguruan duzten jokalariei. Hene guztien dela zeitu behar dela, gutxi hokin egonda, kontu gehiago jokatu behar da. Hori adirazi nahi du Luis Fernandezek, horregaitik da zerre, Angulo zendagilea hortxe ari da joetake, hortxe berehalako konponketa bat egin nahian, eta bien bitartean Atletik erasoari begira, Joseba Etxeberria, baloia Urzaizentza. Jokaldi egin nahi izan du, ezkerro aldamenean du, luze egi baloia Santi Ezkerrorentzat, ateko sakea dela adirazi du epailea. Eta horreko partidua, Erromaren partiduen bezala, jokalari asko lurrean muetaka. Irriz askotan, nik ez dakit edo zelaia bera olakoa delako, edo behar bezalako takoak ez ditulako ikintzen botetan, baina horreko partiduen ikusti genuen irriz asko bezala eta gaur ere bai. Kurtxilaba jauna duzu aurkian, Luis Fernandez bien bitartean zutik, eta ikusi, nolako itxura duen jadanik ez zelairatzeko prest dagoen Aitor Larrazabalek. 12 minutu, markagailua utxean, Atletik gizon bat gutxiagoz zelaian une honetan. Etxeberria. Josebari falta egin diote, txikitsuilik hain zuzen, eta ez da txarra izango Atletik entzatau, gauzak baretzeko, eta batipat Larrazabal zelairatzen den bitartean, atzekaldeari berriz ere neurri hartzeko, Juanan Larrañaga. Egin behar dutena horrera ibili baloia, ez da aurrera jun, pixka beraiek ateratze bali maia baloi luzioa zartu, baina ez galdu baloia zelai erdi horretan. Zelai horretan galtzen bagoin bezala, gero arriskoa dago bestaldean. Pase sakona orain korrikaldi bizian ari zen Asbetiaren bila, baina abantaila izan du Atletikek, Imanol Etxeberriak motzean jodu Carlos Garziaren. Presari gabe jo behar du Atletikek, gauzak ongi bideratu ditu, momentuz larrialdirik ez du izan atzean, eta golaukera 3 behintzat bai oso onak. Bai, oso onak, hor ez da normala izan Andoniren remate hori ateratzea, marra gainetik, baina bueno, hori onartu behar da, bere aukera hor izan dute markaioen aurretik bintzeko, baina lanean jarraitu behar. Zelai erdian orain Tbilisikoek hartu dute baloia, erazo hau arriskutsua izan daiteke. Baloia aldendu duena La Cruz, gainean zuen presioa eginez Walter Gutxua, eta zelairatzeko prest da jadanik Larrazabal. Haze nolako itxura, Antxinako argazkietan agertzen zaizkigo horrela jokalariak. Bueno, egun gogor eta pero bateko itxura du orain, eta ea bukaeran ere gauza guzti horiek, adore guzti horrek fruitu ematen duen Atletik taldearen. Falta, Guerrero kapitainari eginikoa. Hemen duzu berriz jokaldi. Eta Luis Fernandez lasaitasun pixka bat eskatzen, lasaitasun pixka bat eskatzen, eta batez ere gero atezainari ezaten gora jote, ez jokatzeko bere inguruarekin, bera baloia duenean bidaltzeko aurrera, eta Urzaiz bilatzeko baloi luze batekin. Carlos García.
Joseba Etxeberriaren. Imazek irrist egin du, Alkizak baloia babestu, Imazek ezker hori. Oso ondo utzi du honek. Baloi bila Larrazabal. Oso erne ibili da Didada. Alkiza orain berri. Alboko sakea, Atletiken aurka. Ordizuen Mutjiri, eskuin aldetik ari den gizona. Eta alboko sake egin du Iban Makaratze. Atletiken alde izango da orain baloia, orduzue Alkorta. Luis Fernández behin eta berriz zutik keinuak egiten. Berak nahi duena da Urzaizi baloia botatzea, berak nahi duena hori da. Eta ez batak eta ez beste dut egiten. Falta berri bat orain, Joseba Etxeberriari egin duko. Txikitxoilik baloia atzera bota du, eta epaileak horregatik kargo hartu egin dio, baina falta izan den lekua baino asko atzeragotik aterako dute, azkenean. Hori egin du Carlos García, Urzaiz ekartu. Ez da ongi konpondu Larrazabalekin. Imanol Etxeberria. Egin beharko dute orain Luis Fernándezek agindutako. Gora, luze. Eta horretara doa Carlos García. Alkiza. Nahiko lasai eta eroso ikusten ditugu Athletic taldeko gizonak. Ea lehen bailen lortzen duten erosotasun horren ondoriozko golen bat. Garrantzitza hori izango litzake. Mutjiri. Aldamenean Ezkerro eta Alkiza. Baloiaz Dinamoko gizona. Berriz kikatzerekin egin nahi izan du jokaldia. Mutjirik. Fernández behin eta berriz sakea luze egiteko agintzen ari da. Eta ez diote kaso ondirik egiten Larra. Berriro atezainarek izanzuko da. Carlos Garcíak orain goxo-goxo utzi nahi izan du Urzaizentzat. Ezkerro, alde horretatik ondo ari da sartzen Athletic. Abantaila izan du Kobiasilik, baloia babestu eta ateko sake egingo dute Georgiarrek. Hor movimiento txarra Joseba Etxeberriarena. Horitxe esaten ari zaio Luis Fernández. Bai, eske oso movimiento txarra izan da. Urzaizen aurrean ez duen behar du, Urzaizen bizkarrera joan behar du. Urzaizen aurrekoa berak hartuko du, berak ikusten dulako jokoa. Bere bizkarrean sartu behar du, hor aukera ongo dalako. Andoni Imazek ezin izan du baloi hori aldendu, eta alata guztiz ere, inkatzek ikututa gero baloia Imanol Etxeberriaren eskutarako. Orain bai, luz egingo du sake atezainak. Urzaizen bila, ia beti bezala. Jelatzek bultzakadatxo eman, alata guztiz ere hor da Ezkerro, Larrazabal. Baloi polita sartu du area barura eta Didabak aldendu egin du. Alkorta. Atzean sartuta orain, zibiliziko jokalaria. Epaileak ez du Alkortari eginiko faltarik adierazi. Kontraratzoan Georgiarrak. Omeriki eta seguru aritu da hasiera batetan Carlos García eta baita La Cruz bera ere. Konto handia horreki behar da, ez? Rafa Alkortak egin duna, ez dugu zango ez dagoenik egiten dalako, baina berak betiz marratik atzen jokatu behar du. Utzi beste jokatzen, berak baloia eman behar dio zelai erdiko jokalari hori. Guerrero! Asko pentsatu gabe jaurtitza erabaki du Ezkerrez eta ikusi duzu Zutoin ondotik kanpora. Erabaki ona izan da. Bai, erabaki ona zen, bere gainera kontrola egin du jaurtiketa bat egiteko, eta ondo zeon. Aurreko jokaldiak bizka jarraituz, Rafa Alkortaren jokatu horrekin. Ikusten den atzelariek, bat ezen bi erdiko atzelariek egin behar dutena zelai erdi baino jokatu. Eta beraiek marratik atzea jokatu. Gertatu denara kontrarasoa izan da. Kontraraso hortan, ez da zer gertatu, Carlos García oso ondo nolako. Baina bere ezkerrean, zeon bakar-bakarri jokalari bat, baloia emateko posiblea. Bai erdian Inazte. Mutjirirekin jokaldia egin, abantaila izan du Alkorta. Oso ondo Ezkerro, iez egin dio Makaratzeri. Ederki ari da Santi Ezkerro hasiera honetan. Guerrero, beste kaldean Joseba Etxeberria. Bizkabat nahaztu da erregate horietan Julen Guerrero eta baloia aldendu duena Kobiasvili izan da. Alkiza. Patxada sokatu behar du Athleticek. 20 minutu, oraindik ez dira bete, 19. ari gara. Markagailua utxea. Baloia Ezkerrorentzat. Andoni Imaz. Carlos García.
Beraiek ez diote neurria ondo hartzen Zelaiari. Hanka ezin dute apoioa ondo hartu, eta gero gainera oso askarra da Zelaia. Eta horri ere, abiskat, zalantza asko. Ezkerro, Mugiri, jokalari asko inguruan, eta azkenik epaileak ez du ezertxo ere adierazi. La Cruz, Carlos García, baloia lurrera. Joseba Etxeberria. Andoni Imaz. Nagusi da Zelai erdian Atleti. Bada zerbait. Ezkerro. Ezin izan du behar bezalako jokaldia egin Ezkerro, baina hortxe dira berriz zurigorria. Larrazabal. Urzaizek ezin izan du ikutu, Jobiasbilik aldendu, eta azkenik baloia, Guaramatze atezainaren. Beraie poleki ja gehiago begiratzen ari dira atzea aurrea baino, zalantza asko dute, ematen zuen aurreko jokaldia, gabeskoa sortu duten jokaldi horretan, posibilia gehiago, baina berai Zelai erdian daude. Gertatzen dana, jokoan Atletikek ere ez dula abesko asko sortu. Baloi hona baiare inguru horretan, baina abeskuri sortu gabe. Joseba Etxeberria. Aurrean Kobiasini, Urzaiz, aukera Altizarentza. Baloi aldendu duena azkenik gutxua izan da, ez du suerterik izan hor Atletikek, atzelari baten aurka joama izan Altizaren jaurtiketan. Dena den falta Atletiken alde, Mari La Cruz egindako falta. Hernández Zutik, Atletikek gauzak bideratuak ditu, baina momentu honoiek aprobetxatu egin behar dira, gole bat zartzeko, kanporak eta orekatzeko, eta jakina, kanpoko golaren balioari ezker, gol batek txartela emango nioke Atletik. Alkiza ikusi egin du atezaina kanpo antzela, loratu egina izan du, intentzio ona, jaurtiketa ere desientea, baina oso zaila zen hortik baloia barura bidantzen. Bai, bat ez gainera nola jodun ikusita hondik eta saioa, neurria hartzea oso zaila da. Bote askarrean jodu, eta horri norabidea ematea, eta ero gainera neurri horrean sartzea, benetan zaila da. Atletik egin behar duena da, pixkat itxaron, golan zai egon. Baki bat dautzekoakin, bera aurrea pasatzen dela, eta pixkat horrein zaila da. Horarizarete ikusita bestaldetik jokaldi hori, berriz bizi-bizian, falta orain Atletiken aurka. Markagailua utxean da, baina partidua, nolabait esateko hasi besterik ez da egin. Naiz eta Fernandez bere esperientzi guztia erabiltzen ari den Pedro Mari. Orain, hor laugarren epailaren gana jo eta bere kexak azaldu ditu. Laugarren epaileari eta baita Zelaian dagoen epaile hungariarrari ere, hoiz izan dio, hor ez daukala arrazoirik, ez dela faltarik egon, eta laugarren epaileak bere lekura joateko zan dio. Denak balio du, entrenatzaile veterano batek, eta aurkakoa ere, Kutzila Bajauna alaxe da, erabili behar ditu, bere jakituria, bere esperientzia, dena partidu aurrera ateratzeko. Hemen denak balio du, eta veteraniak hori frogatzen du. Joseba Etxeberria. Jobiasbili bere aurrean, eta azkenik kornerrera aldendu dute Tibilizikoek, behin eta berriz larri ikusten dutenean, edo kornerrera, edo Zelai erdira baloia urrundu egiten du. Beraie gainera hor asko sufritzen dute, Egaletatik datosten baloietan asko sufritzen dute badakite aurrekoa gehiago dela, eta hori pixka bat egitatu behar dut ezin du. Urzaizek egin du errematea, ez nahi bezala, Guaramatzek ukabilez aldendu, Larrazabale jaurti, eta orain baloia Mugirik hartu du. Herriz ere, kanpora, indarrez aurrerun Zelai erdira Didaba. Alkorta, ezin izango du Atletikek atzekalde hori deskuidatu, abestu behar dute Carlos García bakarrik utzi gabe, bada espadan ere. Imaz, Julen Guerrero ezin kontrola egin, alboko sakea, Tibiliziko Dinamoko entzat. Beste gauza bat ikusi behar dana, Atletiken posible duen ritmo ni eustea. Nola dagoen ikusi, ritmo horrekin jarraitza badagoen, eta ezin baldin badu, erreza da. Gaina hortako taldea proposa doka. Atletiken, Zelai erdia pasa, luze jokatu, eta arrezkoa sortzen duten goian.
Ikusi duzue Arrate jauna, Bilboko alkate Ortuondo jauna ere, Tbilizikoen presidentea, palkoan, tribunako beste tokitan bezala ere, bada kezka, bada tentsioa, baina gauzak ez daude gaizki Atletiken. Abantaila izan du Alkorta, Carlos García orain. Baloia hartu duena Txiki Txuili, kontuz gizon honekin, zorrotza baita Txiki Txuili, Jokos kanpo zegoen, epaileak jokua geldierazi du, Homeriki Jokos kanpo zegoenako. Bai, jokaldi ona bestela, bazte zer kontrola izan da ona, eta gero lehenengo ikutuan bat bikoa egitean nahi zuen, gertatzen dena horre aurrelaria, aurreko jokaldian lurre hori da eta berandu zetorren. Luze egin duzake Imanol Etxeberriak, Alkorta. Zelai erdian orain baloia jabetu denak Ignatze izan da. Imaz orain seguru. Eta baloia Julen Guerreroren. Joseba Etxeberriaren bila doa hori. Bultzakadatxoa eman dio Kobias Bili. Horda Joseba, izkin egin, badu aukera erdiratzeko oso polita, ezkerroren bila baina luze txokoan da baloia. Zaletuak azerre orain, horda Santi Ezkerro, Larrazabal. Urzaiz, ez da iritsi, eta azkenik alboko sake izango da Atletiken alde. Atletiken jokoa hori da. Behin eta berriro, are inguru atortzen diranean, barrura sartu baloia. Barrura sartu baloia, eta hala, gutxienez, atzelariek pixka bat aurrerago gehiago presionatuko dute, eta izkin egiteko posibilea emango dira. Batez ere Ezkerro hori eta Joseba Etxeberriari. Mari Lakruzek egin du alboko sakea. Urzaizek ikutu, azkenik baloia aldendu dute. Kasu honetan gutxirik. Rafa Alkorta, egalera berri. Baloia ez da irten oraindik, azkenik bai, alboko sakea, Tbilizikoen alde. 26 minutu, Atletikek huts, Tbiliziko Dinamo huts, txapeldunen ligarako txartela dago hemen jokoan. Final zortzirenetako liga horretan, 6 partidu jokatu behar dira, eta hor ospea, ohorea, dirua, dena dago, eta horren bila ari dira bi taldea. Alkorta. La Cruzen bila, oso zaila, luze egia. Oso pasen neurtua izan behar du. Zelaiak ez du laguntzen. Karra dago. Bai, zelaiak ez du laguntzen, oso pasen neurtua. Bestela, ikutu, ez dakit nola ezan ez, pixka bat lasaiagoa edo suabeagoa izan behar du, ez? Bestela, zelaia ikutzen dunean kanpora ateratzen da. Asbetia, Carlos García, Imazek Urzaizi. Falta, Ismael Urzaizi eginiko falta. Eta kontuz ibiltzeko esan dio, zigiak gelatzeri, epaileak, Hungariako Laszlo Wagner jauna. Epailea ondo, Epailea badaki nun pitatu behar du, nola pitatu behar duen dena. Garbi ikusten da, partidua kontrolatu egiten duela, esperientzia handikoa da, dominatzen ari da partidua, Urzaiz prest errematerako, Guerrero kerdiratu, eta Guaramatze atezaina oso seguru. Baloia aldendu du orain Makaratzek. Eta errebotez, baloia Georgiaren aldekoa dela, esan du Wagner jauna. Hor duzuen Larrazabal. Golpe bat hartu du bekainean, eta horregaitik duen itxura xelebre hori, odoletan izan baita hainbat minututan. Kontuz, oso baloi arriskutsua, txartelare izango dugu, oker espanago 28. minutua. Hemen dugu berriz jokaldia. Urbil izan ditu hor takoak, Itxor Alkizak. Partido honetako lehen txartela beraz. Hemen dugu berriz jokaldia. Arrisku bizian ibili da hor Alkiza. Ez nago oso seguru, baina agian Homeriki izan da Mutxiri. Txartela ikusi duen gizona. Guaramatze. Imazek ezin izan du aldendu. Kontuz orain. Imaz korrikaldi bizian. Gutxien ez tokia. Itxi egin dio Asbetiari. Eta nik uste baloi hori joan egin dela. Marrazainak ere hori adirazi dio epaileari. Alboko sakea da beraz Atletiken
alde. Atletikek behar duena da jokoa lotuta ematen duenean hor zerbait sortzea, arristua sortzea. Orain arte sortu dituen arriskuak alboko sakeak korner batetik egin ditu, eta horre pixka bat aurreko taldeari konfiantza ematen ez zaio jokoan. Ez dira arrisku askori sortzen, eta joko horretan pixka bat lasaiago gelditzen da. Horrek ez aldu txartelik merezi Larraz. Aurreko baino gehiago. Momentuz Kobiasbilik ez du txartelik ikusiko, abisua bai, eta txartelik ez. Behar bada epaiak pentsatu du, minutu batetan bi txartel ateratzea gehiagizkoa litzatekela. Bai, gehiagizkoa. Bueno, baina merezi badu, betikoa da, bi minutu batean izan, edo holau minutu izan, 20 minutu izan berdina da. Zarrerak txartela erakutsi behar balio dute, zarrera horiek diralako, erakutsi behar dago. Berriz bizi-bizian, eta justuan ez da barrura joan Rafa Alkortaren errematea. Hasieran Urzaiz ez da iritsi, eta oso indartsu sartu da bigarren zutoian Rafa Alkorta, ez du askorik falta izan baloi horrek Larra. Eta berriro falta batekin etorri da, falta bat atera eta hor gaizki atzelariak, Rafa Alkorta Urzaizin bizkarra bilatuz berriro, errematea ondo egin azion, gertatu dena da kanpora joan dela. Ezin izan dio berak nahi bezalako norabidea eman, eta kanpora joan da, baina bueno, betikoa da, lehenengo minututik aurreko partidotik izaten duguna da. Bai kornera, bai falta, bai hor gora tortzen dira, nare barrurako ditik tortzen den baloi guztietan arrisko saltzeko pasio dira. Ordu lorrena falta da lehen zatia bukatzeko. Utxean markagailua, behin eta berriz erasoan Atletik taldea. Joseba Etxeberria, jokaldi egina izan du eta baloia kendu egin diote. Ikatze orain. Kontraerazoan Georgiarrak, Alkizak moste erabaki du, abantaila orain Homerikirentzat, baloia eskatuz Azbetia. Kontraerazo zorrotza, kontuz, gelditu du Imanol Etxeberriak, kontuz horrelako baloiekin, benetan zelai erdian Alkizak arrisko ikusi du, mostu egina izan du, falta bat eginez, eta larri orain Atletik taldea. Gaizki jokalaria bera, bukatzea nahi izan du lako berak, baina bere inguruan beste jokalari batzu bat zauden, eta ondo atezaina. Partidu osoan, baloirik hartu gabe honetan gero, partidua bizitzen, eta momentuan, taldeak behar du momentuan, atezaina atera zaigu, Hori da, partiduan egotea eta konzentrazio handiakin egotea. Salbatu egin du momentuz Imanol Etxeberriak, Ignatzeren jaurtiketa hori benetan oso arriskutsua baitzen. Orain errematea egin duena Homeriki izan da, eta minutu batean partidu osoan baino errespeto gehiago sartu dio Atletiki Tbiliziko taldeak Larra. Bai, eta beraren erremate egin duen momentuan Homeriki bakarrikan zegoen. Ez jokaldi honetan, aurreko jokaldian Imanol Etxeberriak atera duen baloi horretan. Hemen ere, sekuloko aukera, bakarrik, La Cruz oso gaizki baloiaren bila, azelaria gurduri ipini aurreko jokaldi horretatikan, eta nik usten dut horregatik etorri da arazo guztiak. Ez dugu uste lekoa galduko duen taldeak, berdi jarraituko duela, baina balekin min egitea aurreko jokaldi horrek. Oso abisu serioa izan da, Atletikeko gizonentzat. Bai, berriro ere Rafa Alkorta zelai erdiko marra hortatik aurrea, lurrean bueltaka, ez dakigu falta izan denala ez, baina bai pizka bat aurre hartzea junda, eta ezin izan dut lurrean gelditu da. Kontrara sakin kontu hondiak jokatu behar. Alkorta. Carlos García. Desmarke bila joan da La Cruz, baloia Urzaizentzat, honek sakonean La Cruzi, baina erne ibili dira Georgiarrak, baloia aldendu egin du Kobiasbili. Atletikek berriz gauzak neurtu, tokia hartu, eta indarrak azken sustuen ostean, lehen zatiaren azken txampari begira. Behaiek konturatu behar dutena, azkean ondo balimadure gol bat nahikoa dela. Baina beste gola egite balimadu, 3 behar dituztela. Aurrea pasatzeko, Nik uste dut horrekin kontu hondiakin ibili behar dela. Horta Luis Fernández. Eta alboko zakea Carlos Garziak egin du. Presaka ari dira. Norberak ez du behar lana egite, noain Carlos García bezala, eta kontrarazoan berriz Tbiliziko gizonak, Homeriki. Garrazabalek abantaila du, ikutu ere egin du Carlos García eta Alkiza. Garrazabal.
du pase honegia bidali, Carlos Garziarentzat. Azken 3 minutu hauek, txarrak Atletik taldearentzat. Keskagarria. Gutxiri. Bi gizon gainditu, erdiratu eta Imanol Etxeberria. Gelditu egin behar du, gelditu partidua. Lasa egon, pizkat, jokalarik ateratzen diren da hor gelditu egin behar du. Hemen duzu berriz, zuen pantailetan jokaldia. Bizi-bizian orain Atletik erazoan, Ezkerro. Idaba. Eta honek txantxetarako gogori gabe, zuzenean aldendu du baloia, Zelai erdi. Ulako bronka, Carlos Garziari. Dena da, logoko sakia berak egin duelako. Berak atedun baloia ezkerreraino joan da, lekua galduta jokalari asko, eta arresta etorri da. Hemen, beste gauza bat gertatuko dena da, beraie dinamokoak poliki-poliki, konfiantza gehiago hartzea eta gehiago jokatzen azte. Hori izango da partiduan dozera itxarra. Erlojoa beraien alde doa. Bai, eta gero, aurrera dira joango, baina bai baloi dutenen aska jokatuko dute. Ederna izango litzake talde oso aurrera etortzea, ala Atletikek Kontrarasoan mini egingo dio. Baina ez da etortzen, hiru jokalari bakarri dira gora joten direnak. Julen Guerrero, Joseba Etxeberria. Baloia, La Cruzentzat. Atletikek burua jaso egin behar du. Konfiantza berriz hartu egin behar du. Partidu hasiera ona izan da. Eta naiz eta azken 4-5 minutuak eskaisagoa gertatu, gauzak zuzendu egin behar dituzte. Oso ondo orain Urzai. Aurtitzeko asmoa ere bai Ezkerre. Oso ona! Eta Zutoño ondotik kanpora. Ederra benetan Urzaizek eginiko jokaldia. Bai. Berak gorputzarekin erabili, baloia hartu, gero zuzen da azkar gainera. Gizon sendoa eta piso ondiko izateko, gauzako segon ditu, prestatu ere bai jokaldia eta jaurtiketa. Berak bazakien nola bota behar hartzen da bota ere bai, baina utxigatik kanporatzera zaio. Oso une garrantzitsuan egin du jokaldia gainera, Atletikek behar zuenean. Hor duzue, bestaldetik ikusita, Zelaiaren bestekaldetik jaurtiketa. Jobia Suili, Andoni Mazekutzi, lasaitasuna nahi du Luis Fernandez. Arnaza hartu, lasaitasuna Pedro Mari, hori eskatzen duen entrenatzailea. Burua erabiltzea. Bueno, ekaitzik ez dugu momentu San Mamezen, naiz eta Pedro Marik hitz egiten duenean zarata batzuk sartu. Atletik jarraitzen du, 9 minutu falta dira lehen zatia bukatzeko, eta momentuz kolaren bila Luis Fernandezen jokalaria. Carlos García. Luze jokatu, Urzaiz. Ez du ongi antolatu eraso hau Atletikek. Eta erasoan dira zibiliziko gizona. Gutxiri. Alkiza atzetik etorri, baloia moztu nahian. Harri berriz Zelai erdi horretan Atletik, Txikitxuri oso gogor sartu baita. Konfiantza hartzen ari da zibiliziko taldea eta hura txarren. Bai, eta beraiek Atletikekoa Zelai erdia galtzen. Baloia galtzen dutenean errezegi pasatzen dute Zelai erdiko lerro hori. Kontu hondiakin jokatu behar da Atletikek, momentu honetan arriskuan dago. Batez ere atzean, Zelai erditik atzean daudelako ondo, eta beraie ikustazio posibilidadea. Posibilidadean gole matze egin eta bizkabat gelditu. Ima. Egalera joan da. Orain Urzaizen bila Ezkerro eta kanpora joan da. Zarera zuzenean Santi Ezkerroren errematea. Zetorkion bezala jodu eta ezen bat ere erresa errematu. Ez zen erresa. Jotzea zaila zen eta atea asmatzen hondik eta zailagoa. Baina, bueno, berriro ere arriskua sortu dute. Gauza gondo egin ezkeo, batez ere lasaite buruak egin ezkeo posible da. Posible da partidua horre ateratzea, baina ez presak hasi ezkeo. Bakoitza berea egiten da Zelai erdia justatzen. Talde bezala jokatu behar dutela, eta talde bezala jokatzen bali dute pazientzia hondiakin, aterako dute aurrea. Gertatzen dana da, Zelai erdia lan gehiago egin behar duela, eta lehen esan duguna da, lehenko ritmoari ostea oso zaila da. Ateko sakea egingo du orain Atletikek. Lehen zatia bukatzeko 7 minutu eta jakina, gero epaileek agintzen dutena. Gauzak ondo izan ditu Atletikek hasieran, okertu dira. 30garren, 31garren minutuan batipate inatzek izandako jaurtiketa baten ondorioz. Eta orain Atletikek berriz neurri hartu nahi dio partiduari, baina gauzak ez daude hasieran bezain ongi. Ez daude. Errezago ematen zuen hasi danean partidua, oain zailagoa eta gaina jende guztiak eskatzen hasi da.
Ez da kezka armailetan, baizik kezka zelaian dago. Kezka zelaian dago, euki dituzte alako bi zalantza eta bi zalantza horietan arresko sortu dute, eta garbi dago gauzak ondo inberdiala partida horrea ateratzeko. Carlos García aldendu, Alkorta, baloia Kinatzeren zati izan da, Gugiri, Jokos kanpo zegoen Asbetia, Homeriki bera ere bai behar bada. Bi gizon, Jokos kanpo. Homeriki gehiago, Asbetia baino Homeriki Jokos kanpo hor ikusten dugu. Bai, nabarmen, bueltan zetorren, ustekabean harrapatu du bere lagune. Imanol Etxeberriak oso luze. Urzaizen bila nola ez ba. Ezkerro. Makaratzek aldendu. Atzetik berriz Alkiza. Eta Alkortak bostu du orain baloi hori. Guerrero. Larrazabar. 5 minutu lehen zatia bukatzeko. Markagailua utxean. Kanporak eta pieta bat Georgiaren alde. Gutxua. Hor da Urzaiz. Oso lan serio egiten ari da Isma Urzaiz. Aurtitzeko toki hartu nahi zuen. Aldamenean 3 arerio. Eta Tbilizikoek urrundu egin dute baloi hori. Gehiagizkoa zen, batetik aterako da, bidetik igual baina, 3. betik geldituko du. Sekulako lan egiten nahi dana zazkisen bakia. Tignatze da, zelai erdian, lan asko egiten ari da, gora iristen, aresko asko sortzen. Joseba Etxeberria eta baloia kanpora bidali duena Tobias Bili izan da. Ikusi aurreko jokaldia. Eskuakin, besoakin. Besoa erabili du atzelariak. Baina epaileak nahazte horretan ez du ikusi. Mari Lakruzek egingo du alboko sake. Etxeberriak ezin izan du ikutu. Ignatze, Alkiza, eta baloia Makaratzek bidali du zelai erdira. Eta Pedro Mari badira Atletikeko gizon batzuk jadanik berotzeko ariketak egiten. Ez, bidali ditu berotzera Luis Fernandez. Hor da Alkiza, eta baloia atezainaren. Orain Josu Urrutia ere bai. Aurrera begira, batipaz bigarren zatiari begira, Luis Fernandezek gauzak zuzendu nahi ditu. Behar bada, gauza dauden bezala, Usnako berdinketa honekin aldagelara joan eta gauzak birantolatu beharko ditu, hori egokiena behar bada. Batez ere, bakoitza bere aldetikan bere gerratxo egiten nahi delako. Piskal lekutik kanpo, nik uste da aldageletan hitz egin dekoa eta esan dagoa ez dala gertatzen ari. Eta batez ere Joseba Etxeberria bere lekutik irtetzen ari da. Erdira joaten ari da eta egin behar dana zabaldu, iriki gehiago. Alkiza. Abantaila du atzelariak eta ongi kontrolatu du Tobias Bili. Jokalari hona dago. Atzelaria defensako lan egiteko eta jokalari trebea eta ona, baina baloia erabiltzeko oso jokalari hona da. Ezkerra ondo dominatzen du, gertatzen dela eta atzelari peto-petoa. Bueno, irudi hori ematen du. Defensako lan hori ez dalako baino. Larrazabalek egingo du sakea. Urtzaizek pikin bat ikutu. Imaz. Joseba Etxeberria. Andoni Imaz. Aurtitze erabaki du. Baita jauzi ere eta baloia kornerera bidali du Guaramatze. Egin du, Gogoratu Andoni Imazek sartu zuela. Momentu gogor hartan kanpoko partiduan duela 15 egun Atletiken gola. Kanporak eta pixka bat itxuratu zuen gola eta orain ere saiatu da. Beste korner bat Atletiken alde. Eta barruan ikusi dut momentu batez baloia, baina orain honetan atezainak atera egin du Ezkerroren errematea. Hor da Ezkerro. Guerrero. Epaileak falta adierazi du. Guerrero azerre da. Eta baita Tbiliziko gizonak ere. Genio biziz aldetik azken jokaldi horretan, ikus dezagun berriz. Atezainak aldendu. Eta txistuak orain, zaletuak azerre dira.
epailarekin eta Georgiako gizonekin baloia aurreratu egin dutelako. Denpora asko alperrik galtzen ari dira Tbilisikoak eta epaileak usten dien bitartean, ondo egiten dute. 45. minutua laizter beteko da, hemen bakoitzak bere azaindu behar du eta Georgiarrak horretan ari dira. Ez dira atzo futbolean hazitako gizonak. Ezkerro, Larrazabal, Alcorta, Carlos García, Andoni Imazenza. Laguntza hondirik ez du ikusi, Guerrerorekin egina izan du jokaldia, 2 minutuz luzatuko dute epaileek lehen zatia. Carlos García, Alcortarekin jokua egine. Hor duzue, 2 minutu gehiago. Ja, oin arazo gehiago aletikek, Euskal nekatuta badaulako, besteak neurri hartu indio partiduari, badaki jokoan mina hundirik ez diola egiten, baloi horietan. Erne Guerrero, Zutoño ondotik kanpora. Ustekabean harrapatu dute Tbilisiko defentsa. Bai, batez ere bere markatzailea. Lokartu harrapatu du, oso ondo hor. Erdirak eta uste bitero Alkiza izan dela. Erdiratu duna, eta Guerrero ez du asmatu, berriro ere atea asmatzea. Berriro ere aukera ederra, partida gaina momentu ederra gola egiteko, eta pixka bat lasaitzeko, baina ez dut asmatzen. Lau bost aukera izan ditu Atletikek lehen zatian, Tbilisiko Dinamok, bat, behar bada 2 kontutan hartzen badu jokaldi horrek, eta jarraipena izan duela, baina hau ez da boxeoa, hemen puntotara ezin da irabazi Larra. Hemen sartu egin behar da, orain arte Atletik eukiditu bere aukerak, ez da asmatzen ari, edo jokalari o atzelarieko atezainak ateratzen ditu baloiak, eta nik uste dut berdin jarraitu behar dula. Hemen txarna izango litzake denak urduri pintzea, ez dalako gola etortzen. Bere atea ustean dago bitartean, azkeneko minuturaino, azkeneko segunduraino lanean jarraitu behar. Balkoan bada keska, zelaian behar bada baita ere, baina oraindik partidu erdia behintzat falta da, asko dago jokoan, erantzukizun handia, eta hori somatzen da, bai zelaian, entrenatzaileen aulkian, toki guztietan. Baina, goi mailako jokalari batek presio hau ere gainditu egin behar du. Ezin izan du baloi hori hartu Joseba Etxeberria. Uztai fondo, oso partidu hona egiten ari da Uztai. Gainera taldeak ez dira honean asaltzen da bera baloiaren bila, jokaldi arriskutsuak egiten ditu, bere inguruan ditu atzelari guztia badakila gor min asko egiten dula berak, eta besteak aprobetxatzen ikusten dut ondo ari dela. Bukatu da lehen zatia, ez ditu hor